Bueno, ara, orain hitza izango du Lorek, egon zala hirugarren tailerrean, bigarren derrigorrezko bigarren hezkuntzan. Bueno, ni ez naiz errepikatuko, ze gauza asko uste dut momentuz etapa guztietan ba, behar bada oinarriak berdinak izango direla, ezta? Pertsona izan kontutan. Eta atzo ikusi izan hor daukagu, kostau egin ziren ateratzia gia da, igual ambiziosoa zan tailerra, eta hau geldituko da hurrengo baterako. DBH-en gauza asko dago hitz egiteko, eta epini dugu jendeak esan da bezan gauza guztiak dekalogo batean. Dekalogoa behar bada, bakarrik esango dut oinarri, osea, printzipioak, eta lehengokoa da ikasleen ezaugarriak ondo ezagutzea. Ikaslea ondo ezagutzeko behar bada egiturak barrera batzuk edo oztopo batzuk ipinten dauz bigarren hezkuntzan. Talde irakasle taldea oso kopuru handikoa da, askotan horrek zaildu egiten dago. Eta hor, ba, proposamen batzuk egin ziren, pasatu mesedez bizkor. Eraldaketa sakona elementu guztietan behar da. Eta bueno, ja aurreko mailan aportxu bat komentatu dugu, ze metodologia, ze egoera errealitatik hasi, dua nola erabili, dua azaldu, osea, behin eta berriz atara da jardunaldi hauetan, eta atzoko tailerrak eziren edukiak lantzeko, zan erronkak bizibilizatzeko, erronkak aurrez aurre ipintzeko. Eta erronka horiek atera dira, eta jarraituko dugu, sareak bultzatu, ikasleak sentitu da erakusten duenarekin kargotu, irakasle taldeak egiteko aukerak erraztea, proiektua garatu alizateko, egokitzapen kurrikularrak gainditzea, baliabide guztiak inklusioan sakontzeko erabiltzea, ikastetxean bertan formazioa, baina serioan hartzea, batzuk ez dira joaten, formazio orduan, edo ez dakit nola ez tokaba ese dia. Familiak eta irakasleak elkarrekin lanean ipintzea. Baina gauza bat, ze hau ipintzen dugu Everest behar bada, ezta? Everestera igoteko, Everestera igoteko, nik esan aldot, nik ezin dut, nik ez noa ni alkampamento bazen. Eta beste batek esan alda, bueno, ze zaila, baina behar bada hurbiltzenaz, dikusten dut, aber hor baten batek laguntza edo, eta tokaten jatzu xerpa bat. Da, egun horretan suerte txarra aukidu zuete, tokatu jatzu xerpa txarra. Dorduan pentsau aldozu, honekin xerpakin nora noia niba. Da, pentsau aldozu, ba, buelta txera, edo aurrera xerpa txarrakin. Xerpa ona tokatabe, tokau aldatzu esgintzea egitea. Esaten duzu, zelan joango nazni ezgintzearekin ba. Erabaki alduzu, etxera gueltatzea, edo laguntza topatea. Gurpila, bastoia, besteen laguntza. Bebaitok hau eldatzu edurra, eguraldi ona, eguraldi txarra, tximistak, denetarik, ezta? Nik ez dakit irudia bada Everesta. Igual irudia da Everesta edo beste esparru askoko irudiak. Baina, bueno, askotan sistemak ipintzen da bezen oztopoak, pertsonak, irakasleok, profesionalok, gainditu aldoguz. Eta nik pentsatzen dut, askotan hori egiten dugula. Sistemak ipintzen da bezen barrerak guk gainditu. Eta hori izan zen atzoko tailerra, batzuk euren ikastetxeko, ba, ikastetxe eurak esaten ben, gu ikastetxe arruntagaz, guk ez daukagu, bai daukagu hainbeste gauza, baina daukagu gela iraunkorra, hori, baina bertan ondo egiten dira gauzak. Edo beste batek esaten ben, zurekideak, otxarkoagakoak, ez guk guretzat hau da erdi-erdian ipintzen dugun gauza bat. Eta gero batzuk ikerketak azaldu ebesen, ikerketetako emaitzak, eta erabaki gendun, bueno, erabaki esparkatu, pentsatu gendun jarraitu beharko direla ikerketak egiten, benetan ikusteko non dauden erronkak. Eta horrela amaitu gendun, eta nik zoriondu behar dut gure tailerreko jendia, zeseirak arte geratu zen.
Behar bada nire kulpa batik, baina zeirak arte geratu ziren bertan. Osea, que parkatu gainera eskerrik asko. Bale, eskerrik asko Lore.